Kaixo ezagutik, okazabarra egin dituen horretxe. Atzo gertatu zena kontatuko dizuet. Neri kontatu zieten bezalaxe. Badirudienez, Truden eta Bitxori sendaren ostean, etxe bat erosteko asmotan zirenean, saltzailea etorri ziren etxe hau ikustera. Benetan polita eta honetan da zen kuadroa bariantikoak dira. Bai, batzuk eururtera gehiago. Segiz berdien egiteko eskuadra hori begira. Ongi da, logela punta hori, ezkerra aldean daude, zato zakenetan. Martxanetan ez dugu sekuletxeik